Bai, hasiko gara, emango dugu hasiera legealdiko azken udal biltzarrari eta aktaren onarpena egin behar dugu, ezta? Azkeneko aktaren onarpena, 75. puntua, Getxoko udalaren osoko bilkurak 2023ko apirilaren 27an azkena egin duen ohiko bilerako akta onesteko proposamena. Espalima du inorrek zer esaten, hau batez. Hau batez, onartua geratzen da akta. Bale? Eta honez bestez, amaiera emango diogu legealdiari, nik bai hitz, gero emango dizuet ikusten ditut batzuk hitza hartu nahi dutela, eukiko duzue aukera ere hitza hartzeko eta esan beharrekoak esateko. Beraz, nik nire aldetik hori bat izan da, Getxoko alkate izatea, eta 4 urtez herritarren beharrei eta herritarren disioi erantzuna eman ahal izatea. Egia da, azken 4 urtetako ibilbide honek esperientzia pertsonal eta baita profesional sakona, oso sakona eskaini baitit. Privilegio handia izan da, erronka honetan gobernu talde honekin aritzea, beraien kide izatea, eskertzekoa da egin duten lana eta erakutsi duten profesionaltasuna. Eskerrak eman nahi diet ere bai, udal batzarra osatzen duten gainontzeko partidu politikoei, beraiek eginiko ekarpenengatik, egunero ikasi egiten da horretatik ere. Eta bereziki, eskerrak eman nahi dizkiet babesa eta gertutasuna agertu didaten pertsona guztiei, nire partido politikoari eta batez ere familia eta lagunei. Jarraituko dutenei, laster arte, ze berriro ere hemen ikusiko gara. Eta, udaleko ibilbide hau amaitzen dutenei, etorkizun zoriontsu bat opa dizuet eta agur bero bat guztiei. Eskerrik asko. Ez dakit norbaitek hitza hartu nahi duen, Amiba Anderea. Eskerrik asko, alkatea. Bueno, tras 8 años como concejal en este ayuntamiento creo que tocaba... Eman ditut, zinegotzi udal honetan eta ziklo bat izteko momentua dela uste dut, eta hitza hartu nahi nuen eskerrak emateko bihotz-bihotzez, udaletxe honetan lan egiten duten pertsona guztiei, beti daudelako prest laguntzeko, gogotsu, eta erakutsi dutelako prestutasuna laguntza emateko behar izan dudanean. Eskerrik asko Iratxeri, Isabeli, Tomasi, Rosari, Begoña, Kristina, Arantzari, Ainoa, Josean, Ahortza, Pablo, Silvia, Jaime, ezinezkoa da izen guztiak esatea, baina zuek zaituzte gogoan bai, denok hemen langile guztiak. Era berean, ez ditut ahaztu nahi hemen lan egiten topo egin dugun eta jubilatu edo erretiratu egin diren pertsona horiei, edo besterik gabe udalean lan egiteari utzi dieten horiei ere egin nahi diet eskertza. Eskerrik asko baita ere sindikatuei, hain zuzen udalean ordezkatuta dauden sindikatuei, eta haien ordezkariei ze negoziazio mailetan eta gainerako espazioetan ere, bai udalean eta bai Getxo Kirolaken eta bai udale egoitzan jarraitzen dutelako lan baldintza hobeak lortzeko borrokan, eta eskerrik asko talde, kolektibo, auzoko talde, eta gainerako herritar guztiei oso presente daudelako, gainera etortzen direlako gugana, proposamenak egiten dizkigutelako, eta demostratzen dutelako oso aktiboki parte hartzen dutela, eta jai esker iristen direlako proposamenak batzordeetara. Beraz, argi eta garbi, beraien implikazioa gabe, eta egiten duten lan hori gabe, ez ginatekeen hain urrut iritsiko hainbat arlotan, zuek ere ezinbestekoak zarete. Azkenik, eskerrak eman nahiko nizkieke hemen dauden zinegotzi guztiei, eta orain hemen ez daudenei, azken 8 urteetakoei, ze argi utzi nahi dut oposizioan egon dela askoz ere akordio handiagoa ematen duena, baino egia da proposamen askotan bat etorri garela, bat etorri gara politika publikoak hobetzeko beharrean, eta baita ere herritarrei entzuteko hobeto jardun behar dugulako ideian, zentzu komun horren arabera ere
jardun behar dugu, eta askotan gobernu taldeak ere horrela egin du. Eskerrik asko beraz, zinegotzi hori guztiei, baita gobernuan egon direnei ere, ze askotan oso gertu egon dira eta laguntzeko prest, eta eskerrik asko udal politikan sartzeko aukera eman zidaten eta laguntza eman didaten hori guztiei, ze nik enekien ezer eta laguntza handia eman didazuen. Eskerrik asko ere bai hemen dauden emakume guztiei, ikusi beharko genuke zergatik horren beste emakume ikusten dugun politika urte batzuk eman eta gero, oraindik ere gogoeta behar duen gaia da, naiz eta hemen hitz egin dugun, noiz edo noiz. Eta nahiko nuke espazio bat, pixka bat lagunkoiagoa izatea, gero eta emakume gehiago etortzeko eta batez ere geratzeko. Eta horrez gain, espero dut, maiatzaren 28ko hauteskundeen emaitzak ikusiko dugu gobernu berri bat edukiko dugula, udalbatza berria osatuko da, eta espero dut beste harreman bat egongo dela. Izan ere ez da gehiengo osorik egongo, eta uste dut harremana, eta espero dut harremana hobea izango dela talde guztien artean. Uste dut legegintzaldi honetan hitz egitea falta izan zaigula talde ezberdinei, eta uste dut orain gehiengo osorik ez dagoela ikusita, derrigorrez hitz egin beharko dugula taldeen artean. Hori esan da, bi legegintzaldi hauetan egia esan gauza batzutan ondo eta beste batzutan esan ondo jardun da, asko ikasi dut, hemen udal politikari lotutakoak, bizi izan ditut oso egoera gogorrak, erabaki batzuk ez dira egokiak izan, baina gauza onak eramaten ditut udal politikari, pertsonei eta izan dugun gertutasunari dagokionez. Posible izan dugunean, hori argi dago, pandemia bat izan dugu tartean, eta hori ere oso gogorra izan da. Esan bezala, privilegio handia da, hemen egon alizatea, udal erakunde honetan, batzutan ahaztu egiten zaigu, 25 pertsona gara, eta getxon 75.000 baino gehiago bizi gara, eta nik uste dut horrek pentsarazi behar dugula zenbateko erantzukizuna daukan gure rolak hemen. Zinegotzia izatea ohorea eta plazera izan da, herritarren ordezkari izatea hemen, herritarrentzako lan egitea, eta nik izan dudan neurrian. Esan dudan bezala, gauza batzuk ondo, beste batzuk esan ondo egin ditut, baina erantzukizunez, zintzotasunez, eta izan dudan modurik koherentenean. Beraz, espero dut hemen nire ekarpena egin izana, 8 urtez lan egin ondoren, eta espero dut hemen egindakoak gauzak aldatzea eta politika publiko berriak eukitzea hemendik aurrera. Eskerrik asko guztioi. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Galduroz Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon. Bueno, en política, como en la vida, tan... Politikan bizitzan bezala oso importantea da jakitea nola egon behar den eta noiz ez den egon behar ez da, eta agur esatea. 4 urte bizi izan dira, getxoko zinegotzi lanetan ematen ditudanak. Ohore handia edozein getxotarrentzat, batez ere talde zoragarri baten partaide izanez gero. Ohore handia nire getxotar bezala, baita jeltzale eta bertzale bezala ere. Han sido 4 años intensos. 4 urte gogor izan dira, intentsoak eta bizi izan ditugunak, herritarren alde lanean. Esan nezake aukera handia ere izan dela, hain zuzen ospatzeko, eta utzidazue ospatzeko esaten, Euskal Alderdi Jeltzalean 40 urteko militantzia aktiboa ospatzeko, nire herrialdearekin, Euskadirekin eta pertsonekin, eraikuntzan ari gara, eta azken 4 urte horietan zentratu gara lankidetzan guztiontzako getxo hobe bat sortzeko. Ibilbide horretan jende asko izan dut nire ondoan, eta denei egin nahi diet oroipen txiki bat, eta eskerrak eman nahi nizkiek. Lehenek eta behin EAJ-ko militantziari, hain zuzen erantzukizun hau eman zidatelako, eta batez ere haien botoarekin hori berretsi zutelako. Horrez gain, enplegatu publiko guztioi ere eman nahi dizkizuet eskerrak, zuekin konpromisoa eta lana partekatu dudalako. Eskerrik asko guztiei, erronka oso zaila zirudien hasieran, baina egia esan haien laguntzari esker gauzagarria izan da. Eskerrak eman nahi dizkiet baita ere herritarrei, elkarte askorekin egon naiz bilduta, eta
babesa eta kritika eman digute aldi berean, eta aberastu egin duten nire lana, eta noski eskerrik asko zuei ere, udalbatzako kideoi, eta batez ere, alderdi EAJ-PNV alderdiko kideei, bereziki lehenengoa Amaia alkatea. Plazer handia izan da zuen dedikazioa partekatzea, eta gure helburua beti izan da getxo hobea egitea egunero. Gogoratu nahi ditut baita ere, momentu zailetan nire ondoan egon zareten guztiak, nire ondoan egon zarete, besa eman didazue, badakizuen hortzu zareten, eta nire maitasunek zintzoen adierazten dizuet, zuek gabe ez nintzateke hemen egongo. Gaurtik aurrera herrigintzan jarraituko dugu elkarrekin. Beste leku batean, baina beti herrigintzan. Kaleetan ikusiko dugu elkar, Getxo eta Euskadi hobeago, justuago eta askeago bat eraikitzen. Eskerrik asko. Bueno, eta honez beste, Arrik Anderea, barkatu. Eskerrik asko. Es evidente que comparto... Argi dago nik militantzia partekatzen dudala nire kidearekin, eta ziurrenik askok jakingo duzue gainera EAJ-PNV ez dugula bakarrik odolean eramaten, familian ere eramaten dugu, ze gu lehengusinak gara, eta horrek ez zituen gauzak aldatuko, Ainoaren interbentzia hori dagokionez. Egia esan, Getxon gauzak egiteko modu bat eta Euskadiren alde gauzak egiteko modu bat ezarri zuen alderdi batekoa gara, zehazki adibidez Ondarreta elkarteak 125. urteurrena ospatuko du, hori simbolo bat da, ez gara besteak baino hobeak, baina bai ibilbide luzea egin dugula orain arte. Alderdi honek zentzua du, ez dugu populismorik egiten, eta ez dut egia esan gehiegi luzatu nahi. Labur esan da, uste dut, gertatzen dela, jarraituko dugula izaten, hain zuzen, irtenbideak ekarriko dituen eta erronka berriei aurre egiten lagunduko duen alderdiak. Getxok izango dituen erronkak, Euskadik izango dituen erronkak, eta askotan Euskadik eta Getxo zaintzeko helburua ez duten alderdi horiei. Hemen zaudeten guztioi besarkada handi bat. Getxo eta biba getxostarrok. Eskerrik asko, eta Amaier, Aio jauna. Sí, gracias. No tenía pensado... Eskerrik asko, bai, ez duen asmorik parte hartzeko, baina aprobetxatuko dut aukera eta labur esango ditut bi hitz. Aurretik aipatu bezala, eskerrak eman nahi nizkieke udaleko langilei eta bereziki nirekin lanean ibili direnei, nolabait gertutasun horretan lanean ibili garelako 4 urte horietan. Horrez gain, eskerrik asko udalbiltza honetan zaudeten guztioi, partekatu dugu legegintzaldi hau eta benetan asko ikasi dut zuen gandik 4 urte hauetan. Era berean, mezu bat eman nahi diet nire alderdiko kideei, alderdi sozialistari, konfiantza eman didalako hemen erantzukizun hau hartzeko, ze benetan erantzukizuna da Getxoko herritarrak ordezkatzea modu kolegiatuan, hemen egiten dugun bezala, eta hori azpimarratu nahi dut, ardura hori eman didalako alderdiak, eta uste dut azpimarratu behar dela. Hori ere zabaldu nahi dut, eta alderdiko kidei ere zabaldu nahi diet hori, uste dut giro hona auki dugula, harreman politikoak auki ditugu, harreman honak gogorra da, baina lortu dugu harreman horiek leuntzea eta errazago egitea. Espero dut korporazio berriak oso ondo egingo duela eta nire kidei bereziki zorte ona espero opa diet eta ziur nago sortuko den talde berriak ere neurria emango duela. Eskerrik asko. Asko. Oin bai, ez da. Bueno, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura, udalbatzarra, eta hemendik aurrera oregarriak emango ditugu, ez da? Sí, que salga afuera, sí, o sea, ahí, sí, que salga afuera.
sí, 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 sí. Paula Mieva. Sí, sí, digamos, sí, pero... Sí, sí, pero... Carolina. ¿La foto era? Espera. ¿Esa foto? Esta dormida. Carolina. Asunción. Sí, sí. Asunción Olaeta. Gonzalo Aya. Gonzalo Aya, por favor. Carmen Díaz. Para cuatro. Empezamos por aquí. Miquel Vildosola. Idoia Aranguren. Igual. Ivonne Rodríguez. Nerea, ¿verdad? Nerea Huijarrubia. Natalia. Natalia Arandui. Espera, luego esa. Ali. Alicia González del Valle.
Gonzalo Ferreira Lequerica. Francisco Elorza, no, ahora creo que es por ahí, Francisco Elorza. Francisco Javier Elorza. Eduardo Andrade. Arantxa Rica. Ainhoa Galduroz. Yanire Ocio. Carlos Sergio, por favor. Iñigo Urquiza. Joseba Arregui. Álvaro González. Irantzu. Irantzu, ¿no? Irantzu Uriarte. Este es Ignacio, ¿no? Ignacio Uriarte. Kelche Eiguren. Y esa es la de la alcaldesa.
Finalmente, Ina Echavarría. Espera. ¿Quieres pasar? Sí, bueno, no, ¿qué están haciendo? Sí, porque luego haré la foto. Vale, pues venga. Ya. Ahora, por favor, la foto de todos los corporativos y corporativas. Sí, sí.
Parkatu.